Foodland proiektua Horizon 2020 deialdian parte hartu zuen proiektu bat izan da. Iazko abenduan bukatu zena, eta Eluiar bertako komunikazio bazkidea izan zen. Proiektuaren helburua izan da Afrikako 6 herrialdeetan, iparraldean Moroko eta Tunisia eta ekialdean Etiopia, Kenia, Uganda eta Tanzanian elikadura dibertsitatea handitzea. Eta horretarako bi alderditan lan egin da. Alde batetik elikagaien produkzio katean edo produkzio fasean, eta bestetik kontsumitzaileen alorrean. Orduan, lehenengoari dagokionez, hainbat berrikuntza garatu dira, 23 hain zuzen ere, pixkat elikaduraren produkzioan laguntzeko bai nekazariei eta baita akuikultura edo arrainen produkzioari ere, eta bestalde dagoeneko sortutako produktuen biziraupena luzatzeko bestelako berrikuntzak direla eguzki bidez lehortzea edo paketatzeko film biodegradagarri batzuk sortzea demagun pinaren edo ananaren azaletik abiatuta, eta horrelako hainbat berrikuntza garatu dira. Eta gero kontsumitzaileen alorrean 27 elikagai berri sortu dira, pixka bat azterketa egin delako ze elikadura gabezia dauden herrialde horietan, hainbat inkestaren bitartez 10.000 pertsona baino gehiagori egin zaie inkesta, eta hor ikusi da ze gabezia zeuden, eta horiei erantzuteko pixkat elikagaietan aberatsagoak diren produktuak sortu dira. Eta azkenik, zenbait elikadura gomendio garatu dira. Denen artean, herrialde guztien artean, 360 elikadura gomendio sortu dituzte, pixkat helburua zutena, hori pixkat kontzientziatzea gizarte horietan kontzientzia hartzezaten elikadurak den garrantziaz eta ze alderditan hobetu behar duten beraien osasuna hobetzeko.